Eta horrela, 426 herritan, 4.000-tik gora lekuko elkarrizketatu dituzte ahotsakekoek 10 urtetan. Deba eskualdean hasi zen proiektua, ba hemen hori konplejos betetako eskualde bat izan delako, ez Bizkaia eta ez Gipuzkoa, ez? Herri hizkera jasotzeko abiatu zen proiektua, baina laster konturatu ziren elkarrizketetako edukiek bazituztela beste ekarpen batzuk. Historia, etnografia, ohitura zarrak, kultura gaiak. Elizabet Agirre Zabal Arresi. Eta ze urtetan jaio zinazu? 19. Bergarakoa 19 urterekin hasi zen lanean eta enpresa bateko gerente izatera iritsi zen. Lehen emakumezko gerentea inguru hauetan. Gixen lan egin ebana takigrafiziakin. No, kontabilidadien hon ebana. Ni kontabilidadien mene erakutin notzen askoi. Duela 5 urte ireki zuen webgunea ahotsakek eta orain berrituta daukate. Hor daude lekukoen fitxak herri-herri. Bilaketak gaiaren arabera ere egin daitezke. Hemen gai zerrenda badago, sailkatuta eta jaigiroa, auzoko ospakizunak, bueno, kirola, pilotari buruzko lan bat egin nahi baldin badu norbaitek, daude 411 pasarte pilotari buruzkoak. 2.000.000-tik gora bisita izan ditu dagoeneko ahotsaken webguneak. Herri hizkeraren entziklopedia ez ezik, herri jakintza eta bizipenena ere bada, 36ko gerra ezagutu zuen belaunaldiaren ahotan.